Bueno, San Ferminetan ohitura pila ditugu eta hietako bat da Gaztelulekuko sorbetea, begira mundu guztia sorbetearekin, sorbetea. Beste sorbete bat, cariño. Mundu guztia sorbetearekin, baina hori pertsona bakarrarentzat da. Ni flipatuta nago, ea zer gertatzen den hemen. Iruñeko sorbeterik oberena delako. Ez dakit, zerbait berezia badu. Lehenengo aldia, nirea ere. Hori da, berak aurkatu digu. Urtero etortzen gara. Un poco, toma todo un poco. Venga, bai, guazten jendearekin, venga, ba. Mallorcakoak ere sorbetaren bila. Eta Malagakoa ere sorbetaren bila. Oso sorbete ona, bikaina da, bai. Venga, gora Gazteluleku! Venga, topa! Oso ona. Kaixo Maitia? Sorbete bat, oza. 8. 8 edalontzi. Bagoaz. Tori Maitia, 15 euro jarra, 15 euro jarro, baina bezien berai dira bip, klaro. Horan ez du ordaintzen. Sorbeteak alejira, dena Gaztelulekun, cariño, pasada bat. Bueno, bani hemen jendearekin giro honekin, sorbetearekin gelditzen naiz, cariño, gora San Fermin. Iepa!